Kaixo, inoiz gertatu zaizu supermerkatura gauza bakar bat erostera joan eta gauza pila batekin ateratzea? Hori ez da kasualitatea. Supermerkatuak diseinatuta daude zuk gehiago gastatzeko. Adibidez, pentsa oilaskoa bakarrik erosi nahi duzula. Sartzen zara, baina lehenago esnakak ikusten dituzu. Gero edariak, gero ogia. Eta konturatu gabe, gauzak saskira botatzen hasten zara. Hau ez da sortea, atzean matematika dago. Supermerkatua ulertzeko lehenengo ideia bat behar dugu, grafoa. Grafo bat matematikan egitura bat da. Egitura horren elementuak puntuen bidez adierazten dira, eta puntu horiek elkarren artean konektatuta daude. Puntu horiei erpinak deitzen diegu, eta haien arteko loturei ertzak. Orain, hau supermerkatura eramaten badugu, erpinak izango dira talde ezberdinak, adibidez, fruta, haragia, esnekiak edo kutsak, eta ertzak izango dira atal horien arteko pasabideak, hau da korridoreak. Beraz, supermerkatuan egiten duzun ibilbidea, grafo horren barruan egiten duzun bide bat da, eta hemen dator gakoa. Grafo hori ez dago hausaz diseinatuta. Supermerkatuak berak antolatzen du, ibilbide jakin bat egin dezazun. Horregatik, oinarrizko produktuak atzean daude. Helburua da zuk ahalik eta produktu gehien ikustea. Hau guztia matematikaren bitartez neurtu dezakegu. Horretarako erabiltzen da gastuen itxaropenaren formula. Zer esan nahi du formula honek? Oso sinplea da, batez beste zenbat gastatuko dugun kalkulatzen du. Formula honetan, P azpika da produktu bat erosteko probabilitatea. C azpika da produktu horren prezioa. Eta N da bidean ikusten ditugun produktuen kopurua. Hortaz, ideia nagusia ondokoa da. Zenbat eta produktu gehiago ikusi, eta zenbat eta tentagarriagoak izan, orduan eta handiagoa izango da gastua. Ikus dezagun hau adibide zehatz batekin. Imaginatu supermerkatua sartzen zarela helburu bakar batekin. Oilaskoa erostea, 5 euro balio duena. Baina grafoaren diseinuagatik ezin zara zuzenean joan. Lehenengo, sarreratik gertu dauden esnakak aurkitzen dituzu. 2 euro balio dutenak. Produktu hauek oso deigarriak dira. Eta ehuneko 40ko probabilitatea dago zuk zerbait hartzeko. Horrek, batez beste, 0,80 euro gehitzen dio gastuare. Ondoren, edarian atalera iristen zara. Euro eta erdi bakoitzak. Hemen, ehuneko 30ko probabilitatea dago zerbait erosteko. Eta horrek, beste 0,45 euro gehitzen du. Gero, oilaskoaren ondoan dagoen ogia ikusten duzu. Kasu honetan, ehuneko 60koa da probabilitatea. Eta ogiak euro bat balio duenez, 0,60 euro gehitzen du gastuan. Azkenik, hasieratik nahi zenuen produktura iristen zara, oilaskoa. Eta ehuneko 100 probabilitatearekin erosten duzu. Orain, guztia batzen badugu, 0,80 gehi 0,45 gehi 0,60 gehi 5, ikusten dugu 6,85 euro gastatzen dituzu guztira. Baina, pentsa dezagun beste egoera batean. Oilaskoa sarreran egongo balitz eta bidea zuzena izango balitz, 5 euro bakarrik gastatuko zenituzke. Ondorioz, hurrengoan supermerkatura joaten zarenean, gogoratu. Ez zara zu soilik erabakitzen ari. Supermerkatuak ere gidatzen zaitu, matematikaren bidez.